egia da, orain dela gitxi, ez dira 15 egun pasa, Frantziako turra gure herritik pasatu zela, Bizkaieko errepideetatik, eta ikaragarria izan zen, ederra izan zen, denok disfrutatu genuen, beraz, igarotze historiko bat bizi izan genuen. Eta ezbairik gabe, kirol festa handi honetan, bi funtsezko zutabe egon ziren nabariak. Alde batetik, gure herrialdean, kirol horrekiko dagoen zaletasun ikaragarria. Hori bai bertan errepideetan ikusi zela. Eta beste alde batetik, Getxon, Punta Galea txirrindularitza elkartearen elkarlanean eta partaidetzan. Era horretako ekimenak antolatzen duten esperientzia nabarmena dute eta hamarkadak baitara-matzate goi mailako eta baseko horrelako jardunaldiak eta txirrindularitza sustatzen.